Eta haize kontra ibilita ere, euskara estandarraren probalekuetako bat izan zen, eta halaxe da berria ere. Besteak beste, labe horretan egosten da estandarraren orea. Egunero denetariko gaiak landuz, askotariko karrezketatu ahotsa emanez, horretariko euskalki eta ezkeretan oinarrituriko batua plazaratuz, irakurlentzat egokia izan nahian baita hizkera aldetik ere. Horretarako ordea, jokaleku bat zedarritu behar da. Proposatzen den hizkuntza eredua koherentea, bizia eta bizigarria izan dadin. Egunkariak, bere txikiak, baliabidez ezin urriago ibiliarren, oso garbi izan zuen gogotik zaindu nahizuela alderdi hori. Eta aurreneko zenbakiak kaleratu eta bere alaxe ondua zuen bere lehenbiziko estilo liburua sekula argitaratu gabea, Koldo Izagirrek eta Josu Landak 1991ko idatziak. Bide urratzaile berik nekez. Haien argitan abiatu ginen itxu-itxuan ibili gabe, eta haiek jarri zuten euskal kazetaritzan lehenago aritutako belaunaldiekin lotzeko zubia. Emil Banderistek esaten zuen hizkuntzak komunikatzeko baino gehiago bizitzeko direla. Eta horretan bakarrik gaude, makinak ez baitira horra iritsi. Hitz guztiak bizipenetan manitzen dira, eta horregatik hitzek asko dakite gutaz. Merezi dut guk ere alde gehiena jakin dezagun hitzez. Mila esker. Euskara bizi mantendu, hitz egiten du hiztunak, ala hitzak hiztuna eiten du. Mamia da pentsamendua, zala libertimendu, jarraitu eli.